Kaixo, ni Itxaso naiz. Kaixo, ni Iker. Ni Euskarako irakaslea naiz. Eta ni Gobernuz Kanpoko Save the Children erakundeko langilea. Eta orain, gauzatxo bat kontatu nahi dizuegu. Zergatik sortu ditugun neska mutilentzako Euskara Eskolak. Eta horretarako hiru hitz erabiliko ditugu. Integratzea, parte hartzea esan nahi du. Pertsona batek besteen hizkuntza berdini hitz egiten badu, partaide sentitu gara. Elkartasuna, lagun artean eta seguru sentitzeko toki bat da hau. Eta Superbatek, Mondragon Linguak eta Save the Children osatutako familiari esker sortu ahal izan dugu. Dibertitzea! Oso hitz garrantzitsua da. Denok dugu dibertitzeko premia. Eta hemen, euskaraz ikasteaz gain, primeran pasatzen da. Eta orain, benetan garrantzitsuak diren hitz batzu, zuentzako direnak. Eskerrik asko. Eskerrik asko horren beste neska mutil partaide egiteagatik abentura honetan. Eskerrik asko Superbat izateagatik.